Urtero izan nahi dute patioa inklusiboagoa izatea, eta aurten Femix taldea, institutuko talde feminista bat, eta patioko inklusibitatea eta lorategia lotu nahi izan dituzte, eta gonbidatu dituzte Femix taldekoei ekintza honetan parte hartzera. Agenda 30ean gaude, eta hainbait ekintza egiten ditugu. Hitz egiten dugu klaseetan energiari buruz, lurrari buruz eta horrelako gauzei buruz. Eta batzuetan egiten ditugu ikasleekin ekintza batzuk hortuan eta horrelakoak. Arlo honetan uste dut lehenengo edo lehenetariko ekintza izan dela, ze beste urtetan ez da asko, gai hau ez da asko atera. Jende askok ez daki horregatik joaten gara klaseetatik azaltzen zer den, zer egin behar dugun, zer ez, gure planeta hobeto egoteko. Bai, nik ez nekien ondo zer zen ekologia. Ideia bat neukan, baina gero azalpenak eman dizkidate eta orain beste bat dela aurkitu dut. Denontzako patioak, depat.